Dudarik gabe, uda giroko lehenengo asteburua dugu hau. Osatu gurekin asteburuko plana. Eskualdean bertan, larun batean, Orozkon azoka. Ahuntz eta zaldi lehiaketa, bizita gidatuak, eskupilota partida profesionalak eta gehiago. Amurrion, Aiara Fest. Eta Laudion merkataritzaztea alde batetik, eta bestetik Sorgin Tabernan DJak. Urduñan, eskola publikoaren jaia! Amurrion, Euskadiko autoreko hamburguesen 3. lehiaketa. Laudion, eskola kiroleko mendi irteera, Laudioko orkidea basatiak jardunaldia eta Orbeko etxean Euskal Herria Underground liburuaren aurkezpena, bazkaria eta DJak. Plan moloi hauekin ekainari ongi etorri beroa emango diogu.